Bilbotik etorri ginen. Bueno, hain zuzen ere Santurtzitik. Ba, etorri behar ginen hori bai, momentu historikoa bizitzera, eta etorri gara pixka bat, osea, ikustera eta babestera, baina hemen behar danaren arabera. Osea, plan fijori gabe, pues, behar den lekuan egoteko, eta behar dena egitera. Atzo, eskola baten gozieten edo, gozieten edo, ikusten nola, ez? Pasatzen zuten gaua, eta segiro zegoen, eta gure konta, eta zu ze esperientzia izan zen hori? Jo, ba, biziki polita, gainera gertu ginen hor kasualidadez, gauden lekua parean dagoelako, eta oso giro polita, antolatuta zuten gaua, ekintza desberdinak, eta joer, joan ginen galdetzera, eta hoiek ere oso eskertuta, Euskal Herritik etorrita ginelako, eta hori aurre bazuten afaria, herri afaria, gero sinema, eta geroa zen pixka bat atxikitzea hor, eskola hori zabalik egoteko igandean. Jo, pues, herri erantzuna. Osti, osea, ikustea herria nola antolatzen dan, osea, une oro, osea, ezkera sortzen da egoera bat, eta berehala ikusten duzu nola mugitzen diren, nola aurre egiten dionten egoera horri, eta jo, ere, herri erantzuna ikustea, eta herria mugitzea, eta gero, heldu ginen momentu oso zehatza eta esan zen kazerola da, dagoen, eta hamarretan, osea, ikustea jendea leioetan eta osori zarata egiten, eta jo, unkigarria, osea, oso. Bueno, zaldi bitik, edo, nahiz eta Donostia herri izan zaldi bizitzen daiz, hasi egin. Eta etorri ginean atzo, ondoko herri batean gaude, Kardadeu etxeman herri batean, eta biharko eguna eta prinsipioz han pasatzeko asmoa dago, baina bueno, gaur Bartzenan etorri gera, da, a ber, zegiro dago, da, bueno. Bueno, eskolatan eta jende asko ikusten da, kalean ere ikusi egu manifestaldi bat, edo, bueno, referendumaren aurkakoena ere bai, kuriosa izan da, baina, bueno, eta ez dakit, jendeak ikusten, bertako ere ez dakit badakiten ze gertatuko den, hasi guk are gutxiago. Gauzak zehazkar egin dituzten, agian, gurekin konparatuta, eta zehargi daukaten, eta jende guztiak zehargi dauka egin beharrekoa, edo, eta bintzat, trasladatzen duen irudi hori, ba, egingo dutela referendumaren, ez dakit azkenean zehaz gertatuko den, baina, horretakoak. Bueno, gure asmoa da ondo pasatzea eta bide batez zea hor Katalunia herrian pairatzen nahi den erreferendum dela eta pues bueno, ikustea eta parte hartzea. No, errepresio poliziala hor dago eta baino hala ere zea Kataluniako herriak argi eta garbi adierazi du bozka egingo dutela eta azken finean Kataluniako etorkizuna herriaren baitan gelditzen da, ezta? Bueno, oso zibikoak izaten nahi dira, ordea poliziaren jarrera beti bezala errepresiua, baino Kataluniako herritarrek mantentzen nahi dien jarrera izugarri zibikoa da, erabat normala, gertatzen dena da, hainbeste indar errepresiboaren aurrean, mantentzen nahi dira konportamentua, evidentemente. Ba, gu Iruña herritik gatoz, baina indik. Bai, eta atzo iritsi ginen, esan zen egon ginen pixka bat eguna pasatzen, euskaldun pila bat ikusi gerituen, eta hori orain, ba bueno, hemen... Bai, laguntza behar den tokian gaude, esaten digutena egiten, eta horrela pasako ditugu egunak. Ilusio handia, ez? Jendea oso ilusionatuta, oso indarrarekin, hainbeste egunetan gero ere indartxu, eta kutsatzen zaitu, hemen ilusioa. Bai, hori da, oza, alaitasuna, gogoak gauzak egiteko, lehen egon da hemen jendea kantatzen, eta leloak abesten eta hori, eta bai, egia san... Oso polita. Bai. Jende asko mobilizatuta? Ba... Bera, man. Ba, nik aktibazio hori, ez? Herriaren aktibazio hori, kalean egoteko gogo hori, eta... Bai, nik ere bai. Parteak ze aktibo hori erritarain ezberdinena, inbeste adin tarte ezberdinetakoak eta hori.